Bueno, hemen txegaz, Andoni de Artuaz, aurrera kontradoriaz, gaur aurrerak banaen jau muntarron kontra, rival bat a priori erreza izan dena, baina gaur demostrau, ez manera olako arpeirik emon, de equipo fácil, partidu bizkat tensu izan da, nahitxe mundarrok lehenengo gugazinoen bakarrik gola sartu, da bueno, mentxerak hau, biharren entrenadoriz, bitxorrekon berriz pulsatara, direzpen batzuk etxeko, bueno, Andoni, gaurku izan da, un partido zaborrak irudulte, konturuk itxe mundarron kontra jokatzen zen duena, rival bat desentzun dana, eta, bueno, empatiaz konformabir. Bai, empatiaz konformabir, zetasun eskasa atzenau momentutan pasaren atxik. Bueno, gero partidu ez dugu ondo hasi. Primer tiempo nesku eskasa, eurak joare batea defentsa guzti hartzen ben, gano, pase bizketu nagoetan segido, rimun nahi zartut eurak asko korta hemen joku. Eurak aukera bat, lehen goku, aukeri falta bat, parte guzti noixo gira bakarrik eta gola sartu zule. Gero segon tiempon eskate ekibukan bisa eraute, eukiro aukerak sartu dugu bat, eukiro aukerak, gero penaltiko joa izan da, espultzinioik bi, eta natxe behatxeak gelditzu, guge intentaru biharnan bile jutit, ezen izan da, eta segin berdaula. Ja, lehenengo parti hasi zue, bizok apenas intimida zue, beti konzentra zue zenro kampun, apenas krea zue okasinoi, gero ja barrure junala sortiondiz, Enriken bat ionda kornerretik iseko lehen olimpiko izan dana, ordu erdirero pasata, da baina mundarrok eukira lehenengo okasinioen beran oportunidad aprobetxan jau, agusek, falta baten, Izagirre ikolatza eskuadra zutik, da 0-1 zamatxu lehenengo partik. Lehen komentaro buena, aukera bakarra, eta guk ez dugu gaupe falta bat, korner bat, ez dugu nixe, ez dugu inaukasinerik, ez gaz hartu partidun, ez gaz, igual, lekutxe duen 5 minutu donak, 5 minutu jugala bat zotxetan, baina gero ez da para, da begen duen ritmu sartu, porque eura jentean dixe izan eran, begen duen ritmu sartu joku harin egin, baina ezin izan dugu. Da, hoxe, agantzen amatzure eurak goloa, eta gero. Beharren bateko izan da un poco cambio de tónica, mundarro ion da preserbaten markadora, kontinuokitxe 0-1 hasi izan dela, baina gero ya vuelto un caos. Zeuek okizu ez aproximazioik, ibaiara maiok gozaroz batzuk, Miguel Armaion inkursa batzuk jondiz, bandatik, da gero ja 71 minutuako ikizue sartu zuen zeuek lehenengoko gola eta bakarra, Andoni Alkotxan bitxartez, Inigo Gamboan zentro bat rematata ero, eta gero aiara el totum revolutum de las dos expulsiones, Mikel Aramaio eta Unai Urkirine, a priori que podían ser injustas. Horreaz ya ahí empezó el caos y se terminó el juego con empate. Eurak ebiarren zatizin atzen zarturi, eske eurak besten zundaz, eurak zatau puntu askora. Eukiro baloi, eukiro aukerak, gero sartute gero, eukiro beste bati baien arremate bat barru sarturela. Gero penaltiko jugadi ez daupita espultzinek eta gutzak kalteako izan da, porque partiutik juninga eta eurantzate puntu importantia gutzak baina. Ja horrego partidua ibeire, Tolosan kontra, bertan Berazubin, rival gogor bat, ja gaur Aretxabaletaz eta Ondarribiaz eta Hernaniaz burrukan dabil lehenengo postuako, ez da rival oso ona esango, da a ver si parago de suerte, ya egunak jornadak pasatzen di, da cada vez queda menos, da a carburar, que ya es hora. Bai, eurak
ekipo azten zu topaten, azten zu bileruz, kandidatu bat eta, bueno, partidu gaitxe izango da, baki hau. Bueno, bedarsko kanpure eta eurak ez da izango gaurko morun, eurak bizkatatzen sartut ez dile hongo, hori partidu mile, baina eta geugu bai. Hori nintzate, onago izango la, favorean osko horretzek eura partidu mile urtetik, eta zuertiak hauen da irabazit, bizkate, nahiko galdu empata, irazten omen. Bueno, Andoni Duarte, eskerrik asko eta sorte hon. Barne.